Gaur gauean Euskal Telebistak beste estreinaldi bat, Lotxagabeak izeneko, ez dakigu nola deitu, bereiek esango digute, hemen dira aurkezleak Iker Galartza eta Miren Nogales, arratsaldeon ongi etorri bioi. Arratsaldeon! Hau, ze izango da, Miren, Euskal Telebistako saiorik Lotxagabeena? Eta eroena, esango nukenik. Basatiena, Miren. Basatien ere, bai. Kolpiak izango ditugu, eroriak, gugilok, elkarrekin. Eta ubelduak eta, ubeldurik Guk eta ez daukazio. Guk batez, ez, lehiakideak. Bueno, guk ubeldurik ez, baina tripako min pixkat, ikusiko ez bigarren atalian, tripako min pixkat pasadeu. Bestek ikusita, Ez, gu seinatu gelako zerbait experimentatzen, baina... Azuek probatu egin duzuen. Bai, baina gero, hortaz aparte parra ere bai, parra asko ite. Horrek ere tripako mina ematen. Bai, bueno, Mirenek eta biodokon suertea hoxe da, etxekuak ikusi aurretik, gui jartzeguela programa, dan bezala. Orduan, gure lana da, komentatzea hor ikuste deuna. Kaina pixkat emateare bai. Etxeko sofan egongo bagina bezala, eta orduan ite du, komentatu ondo pasa, parrain eta hoxe. Zehaztuko dugu, 100 lehiakide, 10.000 euroko saria, eta zein behar dute hori irabazteko? Proba desberdina daude. Orduan, probetan, galtzaileak dianak edo azkenak iristen dianak edo, proba bakoitzak bere legiak dazka, gutxitzen juteia. Eta irabazle bakarra dago. Eunetik bat. Astero, dozena bat, kanpoa dijoa, eta orduan, poliki, guan jar, taldia, gero txikiko izangoa, bihartik aurrea. Dos. Eta bat gatzean arte. 10.000 euro, Ona da. Aurrerapen bideoa ikusiko dugu. Lotxagabeak. Ongi etorri Euskal Telebistako lehiak eta basati eta eroenera. Etxe bakoitzeko onena. Eta denak elkarren aurkaleian. Saltoak. Kolpeak. Eroriak. Barreak noski. Eta kolpe gehiago. Muturreko probak. Eta irabazle bakarra. Borrokalatze izango dute finaleko sari nagusia eskuratzeko. 10.000 euroko saria. 6 eremu. Soro-soroa. Potxingoa. Putzua. Angarra. Eta bunkerra. Bi epaile zorrotz, Odei Jainaga eta Iora Enparantza. Eta hau guztia, punta-puntako bi esatarirekin. Iker Galartza. Miren Nogales. Begon daizula. Beraz, Edera! zuek hortzebete irratsaio batean bezala, hor sartuta eta... Gozatzen. Ondo. Gozatzen. Zuek ikusi eta kontatu. Hori da. Aizu, irudiak ikusita, nik saririk gabe ere guztara pasatuko nintzor. Maialen, hor 5-10 metroko trampolinak daude. Motxilan zer eraman behar da hor parte hartzeko? Bainu jantzia, tiritak, asko. Kolpiantzako, Haundiak, tiritak. Eta eman behar ez da lotxa. Lotxak eta etxean utzitagun behar da horrea, hoxe. Olako monoziklo, triziklo txikitako baten jarri hor goiti bera lokatze eta zuzenien junteko, pentsa. Proba zoruak daude. Eta jendea nola pasatzen du, nola bukatzen du? Parrez bukatzen du, negarrez bukatzen du, eta guk zer egingo dugu? Zikin dut. Guk parra ingo deula, pentsatzet, Mirenek eta bio parra itxe bat etxean da honaken ikustet ala ingo gula, oain horre, bai. Batzu nire gure pixkatekin ateatzea probatetik, eta gero... Batzuk esango dute, zerta etorren ez dionera, ezta? Bai. Batez ere ja, eliminatua zeanean, eta ja ikustezunean 10.000 euroak ez dituzula eman gota, eta ridikuloa indezula. Zure etxea buelta bordezula, diru gabe, zikinduta, ubelduta, eta baina ridikuloa. Eta berein artean sortzen da alako lehiakortasunik edo badago... Konpintxeak eta malizia badago. Bai. Konpintxatzeia eta baitare, nahiko ondo emateia, guain, hasierakoak ikusiko dituzu eta bukaeran, gero eta gutxi jogeatzeia, orduan, dirua hor dago. Dirua hor dago. Dena bezala, alkarri txaloitei, besarka eman, lortue, gaupa, baina gero, urrungo unean, bata bestia etxe bialtzen zaiatuko, ez da. Ikusitugu Odei Jainaga eta Iora Enparantza ere, epaile, esan duzue? Epaile, zorrotzak. Baina hor ze epaitu daiteke? Gauzasko. Bai. Benetan.
Eske daude pro. Proba batzuk kamara geldoan, gero berriz Ezin da ikusi bulta. berri izaten diana, fotofinisha Bana dago. garrana. Bai. Barra askatzea baita ere. Ze ezin da egin. Ezin da bultza edo... Ez bai, bultza bai, da, eske proba bakoitzak bere legia dazka, orduan Bai. ez da proba danetan lege berdina daudela. Adibidez, putzua ikusi dugu hor badagoela putzu bat. Potxingoa. Zer lege dago? Bueno, putzuan salto egin daiteke hor ikusi dituzuen ustai horietara. Edo eta bestela beste proba badao, titimunturretan pintzak jartziz. Ara? Bai, eta pintza horiek ari batzu dit lotuta daudet beran adrilu batzuk, orduan Odei Jainagak botatzen ditu batzuk ariei lotuta daude beste batzuk ez. Orduan bueno. Lotuta daudenak tira iteuen, eta lotuta ez daudenak, libra bitea. Bueno, claro, eta gero eta... Montatxeak emagarri parra. Gale, nik entzun duan entzun duzu ere. Bai. Hori esan du, ez? Ez dakit joango nintzaken. Hola esan du. Bai, esan du. Baina Maialen. Zegoen siniste, ikusi gendun arte. Utzi lotxa. Ja, lotxa bakarrik ez. Gero, mina kontrola, oza, mina jakiteko zenbat mina hartu duen, eta baita ere dazkau, etorri dira punta-puntako teknologiak dazkau. Ikusiko dituzue. Punta-puntakoak, bai, Massachusettsetik eta puntakoak. Ja. Bueno, gaur gauean, ez da? Gaur gauean ikusiko dugu eta ematen. Amarterritan. Bai. Gaur gauean amarterritan. Euskal Zinearen gala ikusiko dugu lehenbizi, Oida. eta gero jarraian etorriko da lotxaga. Ni luzea aurretik eta gero lotxa. Hoxe. Bai. Zoragarri. Aizu, esan berretena da, oso guztua berriz hemen, ja hirugarren alde pase pip bat euki berdeula, baina etorri eta gehiena gustau zaitena dela, gora bihotzaken ondan lantalde berdina da, eta regidorian arpeia ikusi naunian, ze poz hartu duen Mikel. Mutxu haunde bat, cariño, nik asko mantxe zaitut. Laster ikusiko duzu berriz elkar. Miren, esan digute bueltan dela, ez da? Nire nizketan gaitzaizkizu. Bueltan. Aurrera xeago, itzengo dugu, laster. Gaur gauzak esan dizkiet. Horlakoetan esaten da laster, ez da? Laster. Esan digute laster. Bueno, esango dugu laster, eta zorionak Julen, esango dugu. Hori ere, bai. Eta muxu hau nian hendik. Bueno, zue ere zorionak, hortxe jarraitzen duzuelako lanean. Zueire bai, hori lekua. Iker Galarza, Miren Nogales, eskerrik asko. Mila esker. Eskerrik arte. Mila esker.